Inauteriak, nor da nor. Pitxu. Zuberoako maskaradako beltzen artean, Pitxu dugu maskaradaren pertsonaia xelebreena. Beltzez jantzia, Kauteren laneko jardunak eskatu bezala aurpegia zikin, zapeleko uso egalek salatzen dute, paltoaren atzealdean jositako oial zurien idatzitako bere izenak baino gehiago nortaz ari garen. Kauteren artean ezinbesteko pertsonaia, bera da txikiena, komikoena eta trebeena, plazan bildutakoak barrez lerrarazten dituena. Kauterekin batera ez ezik, beste zenbaiten jokoetan ere hartzen du parte, kerestuekin eta xorrotxekin hain zuzen. Euskal Herriko inauteririk goiztiarenak izan ohi dira maskaradak. Inoiz, urtatxe egunez edo biharamunean hasi izan dira. Urtero, Zuberoako herri bateko gazteek hartzen dute bere gain maskaradak prestatu eta herriz herri eramateko ardura. Zenbaitzutan, herri bat baino gehiagotako gazteriak hartzen du bere gain maskarada. Maskaradak inaute feste ibiltariak dira, eta Zubero osoa trabeskatzen dute. Urtez urte ibilbidea desberdina bada ere, maskaradak prestatzen dituen herriaren arabera. Halako erronka bati aurre egiteko, herriko ia gazte guztiek hartu behar dute arduren bat. Dantzari trebeak, kantuan ederrari direnak, musikariak, baina baita, trufa egiteko prest diren gazteak, lotxagabeak bezain probokatzaileak. Pitxurekin batera, kabana handia eta gainerako Kautera eta buameekin barrikadaz barrikada eta plazaz plaza aritzeko prest direnak. Kabana handiak predikuan plazaratzen ditu herri bakoitzeko gora beherak. Pitxuren ibilera maskarada errezibitzen duen herrira egokitzen da aldiro. Gutxien espero duzun lekuan agertzen da Pitxu. Bihurrikeria handienak egiten jaioa. Pitxuk aro aldaketa irudikatzen du. Hil eta berpiztu egiten da. Plazako emanaldian medikuaren tratamendu bereziei esker. Urtero errepikatzen den unea beti da unkigarria eta gogoangarria. Inauteri garaikoa anabasa eta egun gutxi batzuz bada ere, mundua hankaz gora jartzeko aukera beste inork baino hobe gorpuzten du Pitxu trauskilak. Pitxu oiuak, Zuberoako mugak gainditu ditu aspaldi. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.